Kermanen antzerkia. Opa, Kerman! Hau ez ustea. Oraintxe bertan erosi ditut, eta ostiraleko antzen saiorako sarrerak, ondo ez da? Bai, primeran. Hene, zuker erosi dituzu? Bai, noski, horretan geratu ginen astelenean. Baina nik ulertu nizun. Argi dago etzenuela tutik ere ulertu. Eta iraian ere gauza bera gertatu zitzaigun. Horreko nina aztu nintzen, baina ustailan zuzeu, Ustailan? Nina aztu? Ez horixe. Hemen sarreak amari, aprobetsatuko iduzte gizuna. Amak ezin du basaurira etorri. Hospitalan dago. Izeba Karmeni ebakuntza egin diote izterran. Atozela, Kirme eta Mikel Pablo, edo? Horiekin antzerkira, aukera nahiago dut ebakuntza neuri egitea. Ebakuntza, zuri buruan egin beharko dizute, kaskagoralakoa. Uztail, izter eta asteleen dira hitzak. Hori dela eta uztailean, izterrean eta astelenean esango dugu. Baztertu egingo ditugu beraz, uztailean, izterran eta astelenean. Tira, ez da xerretu. Galdetuko diet Kirmeni eta Mikel Pablori. Baina ez dut uste antzezlana gustatuko zaienik. Oso klasika da. Klasikoa. Nik irakurri dudanez, zer antzerki esperimentala da, berrizalea. Berrizalea, mesede ez Ruben ez egin galdera erretorikari. Obra hori aurreko mendean izango zen modernoa. Gura amari gustatuko zitzaion. Antzezlan erromantikak gustatzen baitzaizkio. Romantikoa, ez dut uste, nahiko garratza omen da. Agian erotikoa, baina romantikoa. Baina zer diozu, obra erotika dela? Baina, 19. mendeko obra data. Nola izango da ba erotikoa? Ez, jakin aldaiteke nola irakurtzen dituzun sinopsia. Hala, Kerman. Ama, baina ze obra da, hau? Wolfgang Julisen azken antzeslana da. Berlinan estrenatua eta kriston arrakasta izandakoa, gizona. Arrakasta eta non estrenatu zuten ukuiluren batean? Eskerrak ez dizkiodan sarrerak amari eman. Histerika jarriko zen. Gogoratu euskaraz ez dagoela genero gramatikalik. Horren bestez, erotika, histerika eta erromantika adjektiboak ez dira zuzenak. Horien tokian, erotiko, histeriko eta erromantiko esango dugu. Benetan, Ruben, burua galdu duzu erabat. Nola bidaliko dut gure ama antzezlan erotiko bat ikustera? Horrelako bat ikusi eta ospitalean bukatuko luke bihotzekoak jota. Zain iruditzen zuen ama ainarra sastoratuko denik. Gure ama oso delikatua da, guztiz erromantikoa. Romantikoa, nik ez diot tankera hori hartzen. Gainera oso emakume klasikoa da. Horretan ez dizut kontra ingo. Eta Izeba Karmen tankerakoa. Orain larri da bil izterrean egin dioten ebakuntza dela eta. Ostiralean lore sorta bat bidali nion eta negaztotik adeitu zidan eskerrak emateko. Orduan emazkiezu antzeslan klasikoaren sarrerak? Honein godi aprobat ateratzeak eta Izebako txanekarri? Ideia bikaina, oraintxe deituko diot. Ama, antzerkira etorri nahi duzu? Basauriko sozial antzokira. Obra klasiko bat da. Zer? Nola? Wolfgang Ublitzen antzeslan berria ikusi nahi duzula? Bai, sekulako arrakasta izan omen zuen Berlinen, bai. Azer nolako kontuak kontatu dizkigun gaur Kermanek Basauri aldean. Ikusi dugunez, uztail, izter, ostegun eta beste hainbat izenek ez dute aitzatsirik. Horren bestez deklinatzerakoan, uztailean, izterrean eta ostegunean esango dugu, eta ez, uztailean, izterran edota ostegunan. Bestalde, erotika, histerika eta erromantika hitzak euskeraz txartzat emango ditugu. Ez baitago genero gramatikalik. Horren bestez, antzeslan erotikoa, emakume histerikoa eta film erromantikoa esango dugu.
Hori gaur ikasitakoa, zuek ere Kermanek bezalaxe, honekin edo harekin, baina egin.